Delio 2008an sortutako punk roll talde nafarra da. Iruña, Tafalla, Otsagabiatik datorrena. Orain, 2025ean itzuli dira indar batean itxaropena kontraesana disko berriarekin. Son of Sirens estudioetan Julen Urzaizen gidaripean grabatuta. Lan honek taldearen ibilbidean urrats garrantzitsua izango dela dirudi. Hau da Delio diska indartsuaren eta iraganaren preso epearen jarraipena. Eta aurrerapen bat nahi baduzue, ez diat ikasten bideoklipa begiratu eta entzun besterik ez duzue. Ezagutzen ez bazenituen, Delio trenaren une egokia da igotzeko. Punk roll festa hastear dago. Urte batzuk pasa dira taldea sortu zenetik, baina Delio ezagutzen ez duenarentzat taldean noiz sortu zen eta zein helbururekin? Taldea ofizialki 2008an sortu genuen, baina, Kimetxe eta biok Aitorrekin, zela lehengo basularia, elkartzen hasi ginen 2019an, edo lagun minak gara bizitza osotik, eta orduan, 2008an hasi ginen ja serio jartzen, eta justu harrapatu ginduen pandemiak, eta hori ere bai markatu pizkat gure ibilbidea. Eta helburua ongi pasatzea, ez? Bai. Helburua ongi pasatzea. Osea, taldea sortzen ari ginera gure buruan 19 urte genituen, hortik ere pixka bat izena, igual orain beste izen bat jarriko genioke, idiosinkrazia eta obra askoz politagoarekin, baina nos partíamos de la risa, eta ongi pasatzea izan zen helburu bakarra. Bai, eta gero beti musika giroan ibili gara, orduan... Baina ez egon helburu ez ekonomiko, ez didaktiko, ez ezer, ongi pasatzea bakarrik. Taldea sortu zen momentu horretan, uste zenuten 5 urte beranduago taldearekin jarraituko zenutela, edo denbora pasatzeko zerbait zen momentu horretan? Hombre, justo momentu hori ez zen luzera begiratzeko momentu bat, ez zertan, ez erlazio pertsonaletan, ez horrelako erlazioetan, baina, 5 urte berez edo zeren mobidarantzako urte gutxi dira, eta bai ikusten, ez zen ongi pasatzeko, baina gauzak txukuri egiteko, gainera Eneko eta aurreko basularia Aitor, bai musikataletan ibilitakoak zirela, Joseba eta ni ez, gure lehendabiziko taldea da, baina bai gauzak con un minimo de txukuntasuna egiteko asmoa zegoela, bai. Taldeak 5 urte duela erran dugu, 5-6 urte, baina nola baloratzen duzu taldea hasi zenetik gaur arte egintako ibilbidea? Orain dela 5 edo 6 urtera atzera begiratzen baldin baduzue, ezakit nola baloratzen duzue ibilbide hori? Uste dut, ni, edo taldeari begira, nahiko ona izan dela, ez? Gainera lehenengo diskotik ustet erantzun honak atera zirela, ni ez nituen espero, ez dakit taldea, baina sekulako harrera eta uste dut orduztik gora egin dugula. Eta orain uste lana hobeago egin dugula eta dena eta gauzak ongi atera direla, bai. Emozio bat errateko eskatzen badizuet atzera begiratzerakoan, hasi zen momentu horretatik, zerrako zenukete? Intensidad. Hasierat, intensidad. Bai. Soy euskeraz, me dio la cabeza intensidad. Hori, izan zen oso eroa, ez, hasiera, ez dakite, kontzertu asko, herri berri asko guretzat... Eta gainera pandemiarekin, eske hasieran kontzertu guztiak ziren eseritak, eta oso desberdina. Eta gainera, bai. Gogo askorekin, jendea gogo askorekin ere bai, kontzertuak berriz ikusteko, orduan izan. Movida ere, baita ere lagundu ginduen pixkatxo bat, zen intentsitate hori ez zen bakarrik gu bizi mundu guztia bizi zuen, sobrao, a lo que sea, bloke, kontzertuak, teatros, irekitzen zen bakoitzean, eta hori lagundu ginduen pixkat
proiektu aurrera eramatera, zer, bueno, ba, igual ez genuen espero harrera izan zuen, baina, pero la gente lo daba todo, osea, sobrado. 100 pertsona sartzen ziren teatro batean, se acababa las entradas en 1 minuto, osea, no era real tampoco. Osea, hori gaur egun transportatzen bali baduzu, 100 pertsona horiek 1000 pertsona transportatzen bali badituzu, ez dago horrelako harrera, baina ez gurekin, inorekin. Eta horregatik, igual emozio hori, sobrado, intensidad. Abestiak egiterako orduan, ateratzen ziren, cada 2 días había un tema nuevo, kontzertuak ziren, pues eso, a fuego, ez dakizen bat, astelenagotik ja pentsatzen, unas ganas, gaur egun, orain, pues, bueltatu gara, lehen zegoen erritmora, ez? Orain piat kontzertu solapatzen dira, eta lehen ez zen horrela. Akaso ere, igual taldea momentu ez ohiko batean sortu zen, eta igual pandemiak zizuen lagundu, baina modu batean ere errango nuke lagundu zizuela, ez? Kontzertuak, zuek errandu zuen bezala ez, kontzertuak egiterako orduan, dena saltzen zen, dena betetzen zen, igual horrek ere talde bezala modu batean lagundu zizuela errango zenuketen? Bai. Dudarik gabe. Dudarik gabe, jendea bat zegoelako ez, gogoekin, eta gero etxean, abestiak entzuteko eta, egun oso etxean, pues ere, harrera hori izateko diskarekiko ondo ez. Eta igual ere, pandemian ateratako talde bat, ez zile igual, talde asko igual hori ere lagundu zuen, porque jendeak igual itxoiten zuen zerbait berri ateratzea, pandemia hori esaten dara hamar dena etxean, horrean esaten zuten, guazen entzutela, atera den talde berria, no seke, igual horrek ere izan zuen... Gainera, igual izan genuen pixka bat sorte gehiago, zere gure proiektua ega bazegoen pandemia pixka aurretik buruan eta entzaio batzuk genituen baita abesti batzuk bat zeudela. Eta pandemian garatu zen, ez zen pandemian sortu. Zen badira proiektu asko pandemian sortuak, baina igual 2022an atera zirela argitara. Gu ja 2022ko udan grabatu genuen lehendabiziko diska, kantak bat genituelako. Eta gainera nire ustez, hori lehen esaten genuen arira, jendeak bizten zuen kantak, osea, había unas letras que igual ziren super facilonas, horrelako zoze, eta pandemian entzuten zerituen zuen etxean, ite llegaban, pero benetan ateratzen zirelako horrela. Osea, ez? Gainera, bazen garai bat, dena berria zenez, gu ere bai, igual pentsatu genituen gehiago gauzak, prestatu genituen gehiago, osea, normalean ateratzen duzu talde bat, eta igual lehenengo kontzertua egin dezakezu, azkarrago, edozein lokaletan, edozein tabernatan, eta igual ez diozu hainbeste garrantzi ematen. Finantziatu kontzertuetatik gero diska ateratzeko hori oso tipikoa da, eta gu atera ginen diska batekin, 2 bideoklipekin, pero claro, osea... Baina eman digu gure pertsonalitatea ere bai, ikuste. Bai, puntx. Galdetzen ari naiz taldeeri ze garrantzia duen Nafarroa kulturak beraien taldean, baina zuen kasuan galduko dizuet zergatik euskara, badakit erderazko kantak ere badituzela, baina zergatik ere euskaraz kantak egiteko hautua? Ez dakit, dena gara euskaldunak, eta gainera, ez dakit, Euskal Herrian badaukagu panorama musikal oso potente bat izan dugu betidanik, eta nik uste dut horren parte izateko euskaraz ere bai abestu behar dugula. Eta nahiz eta egunerokotasunean ez euskeraz arlo guztietan bizi, dira gauza asko euskeraz bizitzen dituzunak, eta dira gauza asko euskeraz hobeto iristen direnak. Eta denok kontsumitzen dugu musika euskaraz, eta horrela. Eta askotan, niri adibidez idazterakoan, errezagoa egiten zait euskeraz idaztea. Euskaraz ikasi dugulako. Eta gainera, nire ustez politagoa delako, eta orduan sentitzen ez babestuagoa, ez? Idazterakoan, eta gero letra irakurtzerakoan, euskeraz sentitzen naiz babestuagoa, ez dakit. Letra konposatzea zaretzen izketan, nork erabakitzen du zer taldean? Edo denak dena egiten duzuen abitera, nork erabakitzen du, bira, egin dut hau, zer dut zaizue, badago norbaitek egiten du, adibidez abestiei buruz. Bizke abestien inguruan bakoitzak badauka bere konposatzeko modua, gero ere bai, depende garaia, ere bai, konposatu dugu... Hasieran eneko eta biok egiten genuen dena, Aitor eta Otsagik beste arlotan, igual de arreglista edo ja base batekin lan egiten zuten. Ni letrak ez dut. Eta Omar orain beste taldekide berria sartu zena,
talde erdiaroan edo. Bera baita ere konposatzen du eta ez dago filtrorik. Hona ekartzen dugu, eta gero pizkat ideia, eta gero denon artean ez, hartzen dugu hemendik melodia bat, beste tokitik ez dakit. Osa, lantzen dugu hemen. Lantzen dugu hemen, kartzen ditugu etxetik, baina gero lantzen dugu hemen, eta estudioan. Eta soinua sortzerakoan? Letretaz ari ginen, baina normalean ze sortzen duzu lehenago? Letra? Adibidez, igual, Omar eta biok egiten dugu lehendabiziko beti melodia, eta eneko más a su rollo. Eta askotan nabaritzen da, igual letras, o sea, queda como más lleno, siempre las canciones de Eneko son más, están ahí como más. Baina, general, o sea, ez da ekartzen letra bat melodia gabe. Egin baldin bada letra aurretik, bai, baina generalmente melodia batekin itxatxita ekartzen da. Gero aldatzen duzu, baina... Eta askotan, edo Omar edo ni ekartzen badugu, es un guachisna en inglés batua, edo na, que no se canta, hasta que... Bai, hori da. Eta melodia hori landuz, eta askotan, pues, nire melodian Omar sartzen du letra, edo bere melodian sartzen du letra, edo bai. Letra, melodia, ezagutzen zaituztenentzat, ze musika mota egiten duzuela errango zenukete? ¿Dónde lleva la etiqueta el jamón? Ez dati, esan duna, egin ez dakit, etiketaren bat jarri alzaion, orain egiten den musika hori, uste, bakoitza du bere estilo bat. Bai, eta gero, askotan... Osa, bai etiketatzen igual, edo etiketatzen gaituzte, pues igual punk roll edo... Nire gustatzen zait rock, es como un grupo de rock, ¿sabes? O sea, te entienden, dos guitarras, un bajo y batería, ¿sabes? Tengo una banda de rock and roll. Fuera, tío. Hori igual zure amari edo zure izeba helduari esplikatzeko egokiena izango litzateke soinu aldetik, baina, claro, gaur egun daukagun una amalgama de estilos, de influencias, hori eta tribus urbanas, eta, hostia, bi hitzetan sailkatzea, igual askotan izan daiteke hasta arriskutsua sailkatzen bali bat zaituzte oro toki hortan, ze punk rocka zer da? Izaera bat, musika bat, zergatik ez kantautore bat izan daiteke punka izan, ez? Ostia, nik orduan horregatik, bai, punk rocka egiten dugu, zer rockaz, es un rock acelerado, pues yo entiendo como punk, baina, bueno, talde bakoitza bere matizak ditu eta bere estenan mugitzen da. Naiz eta denok euskal kultura baten mugitzen gara, badira talde batzuk más eskinetillos, otros más rockers, otros más... Bueno, ni hemen bakoitza bere influentzia dauka, baina niri adibidez gustatzen zait pilo bat punk amerikanoa, eta hortik datorren melodia igual ez izaera, ze igual hortik bai europarragoak, Europatik datorren influentziagoak nabarmenak ditugu, baina bueno, bakoitza berea, osea, ez merlio aquí. Baina ere bai saiatzen gara nahiko nik uste dut, osea, abestiak aldatzen dira asko, eta azken diska honetan nabaritzen da pila bat. Osea, dago estilo influentzia asko, osea, eta nasketa hori gero ere bai nabaritzen da. Nik errango dizuet, eta kameratzen erran dizueten bezala, hasieran punk irakurri nuenean, erran hau astuna egin bartzait. Eta musika entzuten hasi nintzen, eta erran hau ez da nik uste dudan punka. Hori ez da, igual saldu diguten punka edo punkaren alde. Eta punka 1980an etzen berdina, 2025an, osea, bezke ez dakit. Osea, ezkenean dena evoluzionatu da, eta nik uste dut hori, taldearekin, igual hasieran ere bai jarri genuen etiketa hori ze ari ginelako movida hortan, baina batez ere kontzertuetara joaten ikusle bezala edo hori, beti egon gara movida hortan, eta Euskal Herrian beti egon da asko. Eta igual hasieran hasi ginen nola hortara proiektatzen, baina gero gure bidea izan da adibidez hori, ez dakit, igual aldendu gara pizka bat punk, ez dakit, punk puro ez da, baina ez dakit baditu punkaren gauzak, baditu rock and rollaren gauzak, baditu melodiak oso poperas, baditu, osea, eske heavies, osea, ez dakit. Bai, porque punkak igual jendeak ikusten du, beti asoziatzen du igual, no, zarata. Zarata hori, letra no seke, eta gero, pues hori, etxaten duzuna zugeren, gero entzuten duzu, eta
pues baditugu melodia oso politak, esatu deneko guztitatik, orduan, Igual batzuk, uste desberdintzen du. Tiene un toque folclórico, y lo folclórico siempre es alegre, ¿no? Bai. Está guapo. No, eta saiatzen gara kalitatezko, osea, gure eskuetan dagoena, baina kalitatezko musika egiten, eta punka ere bai beti izan da, nola, venga, lo primero que pillo, Bai, baina hortik datorren arren, nik uste gaur egun, bueno, eta badira urte asko ja ez dela horrela. Baina, bai, izatekotan, que era donde veríamos, Claro. punk izango gara. Punk rock, edo horrelako zer. Bai. 5 urte basa dira, lehenengo kanta konposatu zenutenetik gaur egun arte, aldaketarik nabaritu duzue zuen musikan, sortutako musikan? Musikan bai, eta osea, gure pertsonetan ere, eta horregatik musikan ere bai, osea, 20 urteetatik 25 urteetara, oso gazteak gara oraindik, baina dira urteak, gauza asko aldatzen dela, ere bai, bizi genuen hasiera izan zen oso eroa, gero errajatu gara pixka bat, beste perspektiba batekin eta beste ideia batzuekin, Omarren abestiak asko nabaritu da ere bai hori dizkan, beste pertsona bat, beste ideia batzuekin, beste influentzia batzuekin, osea hori... Baina kantak igual delio, osea, zueta bio, inoiz ez genituela egingo, baina ez direnak aldentzen delioko estilotik. Ez, hori da. Hori, baina ez eta punka izan, edo lehendabiziko abestiak igual, sota kaballo izan, sota kaballo rei. Horrengoan, mugitzen diren estilotatik, tampoco no te suena que estemos haciendo música clásica, ¿sabes? Orduan, bueno. No, baina, bai. Aldaketa, pues, quedan más vueltas. Osea, dena ematen duela, vuelta gehiago. Noski, eta gero azkenean, 5 urte hauetan ez, ja pertsonalki bizipen ezberdinak eta musikalki askoz influentzia gehiago, musika gehiago entzun dugu, orduan... Gainera bidea alderantziz historian, o kalitatean ere askotan, porque haizi gara hemengo influentziekin, ezi la polla, ezi barrikada, ezi cicatriz, horrelakotan, eta iristen zara, a los helicópteros o a una peña berez, kalitatea dela la hostia, eta musikan egin dugu como gure bidea doa, o sea, vamos de lo malo hacia lo bueno, descubriendo, orduan, pues bai, egiten da garapen. Urteen aldaketa, osea, nabaria harinen ezketan, baina, bueno, ez zineten lauak hasi, taldeki bat joan, berria etorri, horrek ere nabaritu da zuen musikan, osea, erranduzu ez, konposatzeko orduan eta zuen akaso doinuan edo soinuan edo tal, nabaritu zen aldaketa bat taldean? A ber, sartu zenean berez, justo ari ginen kontzertuen erdian, orduan izan zen, jarraitu genuen abesti berdinekin, atera genituen, zen diska eta EP-arekin, ja egon ginen horrela denboraldi luze txo bat, eta gero ja, hori da, alde horretatik soinua ez zen aldatu, da berdina, baina gero ja, bere kantuak sartzean ja, noski aldatu. Eta besten kantuak lantzean ere, nik adibidez Omarrekin diskontan kantu asko landu izan ditugu elkarrekin, eta ni ataskatzen nintzen tokian, ateratzen zen soluzioa, nik inoiz ez nioke jarriko hori eta bestiarekin bat dator ere, orduan, hortan baina barmentzen dela, claro. Nabaria da, horreko laste zuten parkean, begirada arrotza.
Zerri kantatzen diozula errango zenukete? Zerri? Bizitzari eta gure buruei. Gure buruei, ni hortan ari nintzen pentsatzen, osea, nik idazten dudanean abesti bat, azkenean idazten duzu nola ia terapia moduan, edo, osea, zu barruan daukazun zerbait ateratzeko, hombre, baditugu kantak direla mas, zain serioagoak, edo, jo que se, bizipen konkretu edo bizitzaren momentu konkretu bati buruzkoak edo, baina azkenean hori oroitzapenak gordetzeko, ez? Eta... A ber, abesti asko oso esplizituak ez diren... Arren, bai bakoitza bere movida edo bere norabidea har dezake, eta hori da gu lantzen dugun gairik, gure gai potenteena, zeren ez da oraindik oso gaztea gara, eta, bueno, nik uste politika edo horrelako zer arlotan gauzak oso ongi egin behar direla, eta askotan ni pertsonalki ez naiz eroso sentitzen diciéndole a alguien lo que tiene que hacer o lo que tiene que dejar de hacer. Orduan nire bizipenak kontatu, igual manera... Karo, gero bakoitzak ere bai bere esan nahia eman halko dio, baina, bueno, badago... Bai, eta gero horren atzean gauza asko egon daitezke ez, zeren ni petitzen ari naizena zu ezakizu, eta... Ja. Badago abestiren bat leku berezia duena zuen errepertorian? Errango zenukete badagoela abesti bat, eske abesti hau... Guretzako edo jendearetzako? Guretzako? Nik beti esaten dut, niri gehien gustatzen zaidana da erraietatik atera genuela epean, eta jendeak ez dio kasurik egin, ere bai jotzeko da pixkat zaila gero zuzenean ongi geratzeko, eta orduan oso gutxi jo dugu, jendeak ez du ia entzuten, baina niretzat hoberena. Beti izaten dugu dela infravalorada. Eta orain, diska berria ere bai, eske justo atera berri dugu eta nik jotzen dut super gustora. Osea, nik orain berria den guztia niretzat orain da berezia. Desberdina eta... Bai. Imaginatzen dut, oraingo kontzertuetan diska berriari boom gehiago ematen ari zaretela, baina kontzertuetara joaten zaretenean nola aukeratzen duzu repertoria? Bueno, lehen egiten zitzaigun errazago, ez? Lehen baziren 13 edo 14 direla lehendabiziko diskatik eta 5 EP-etik. Orduan bat edo bi geratzen ziren kanpoan, EP atera baino lehen jotzen genituen guztiak eta pare bat bertsio ere. Bertsioen gauzak gustatzen zaizkigu eta oraindik baten bat egiten dugu. Eta, aldatzen dugu pixkatxo bat ikasten joan gara, igual festivaletatik edo guk antolatzen dituen kontzertuetatik edo jai eremuetan diren kontzertuetatik ezberdintzea, ez? Eta batzuetan, orain adibidez biratxo bat daukagu Zeker taldearekin, eta bertan diska osoa jotzen ari gara. Igual hemendik kanporaia nola ikusi dugu ze abestik sartzen diren hobe eta ordu justu bat daukagunean, kenduko ditugu bat. Baina momentuz diska osoa jotzen ari dugu, diska zaharreko hainbat eta eperen pare bat, nik uste. Kontzertu luzea egiten ari garaz, lehendabizi da guretzako, nos hemos hecho con 27 o 28 canciones. Osea, nire gustatzen zait diska berri bat atera badugu, diska osoa jotzea. Osea, alba dugu, denbora baldin badago. Gainera lehenengo kontzertutan hori egin behar da, osea, eta eske hori da atera duzun lana, kalaratu behar da. Hori agian kanpoan utzi beharko dugu, azkareko diskaren, hori fijo, baina. Ez zuen entsaio lekuan gaude. Honetan konstanteak zaretela errango zenukete? Bai. Osea, sobre todo, egoten dira momentuak igual kontzertu gutxi daudenak ez dugu objektibo finko bat horrela korto plazo eta igual hasten dugu pixka bat edo, gure bizitza motzean talde bezala, igual justo diska batera baino lehen egon gara pixka bat geldituagoak. Baina normalean, astean behin edo bira hasi baino lehenago astean bitan, ez dugu erraza, zeren Joseba Otxagikoa da, Omar Tafaiakoa, eta orduan hori den antolatu behar da, baina normalean astean behin bai. CD berriaz hitz egiten ari ginen, ez da CD-a, biniloa dela errango dugu. Zerk eramaten du gaur egun ere taldeak zerbait fisikoa ateratzera? Nik uste hor baita ere sartzen da
bagatoz atzera punkaren movida eta hori, ez? Adibidez, egingo bagenu igual rumba, ez dakit aterako, ez dut ezagutzen rumbaren mundua. Ez dut ezagutzen, edo ez dakit zer. Badira talde askok ez dutena fisikoan ja ateratzen eta haien movida ongi dijoa eta horrela funtzionatzen dute. Gure movida beti fisikoan atera da. Eta gainera, erostea eta barruan dagoena deskubritzea, ostia, mira, tal cual ez da foto. Ostia, eta besti haunek egin du, eta ez da... Osa, nik uste dut gure publikoan oraindik horrelako mistizismo antzeko bat badagoela, fisikoan erostera. Eta mantendu behar dela, Azkenean, justo, hau da talde guztiak erraten didatena, ez? Jarraitu behar dela, eta zuk erraten zenuen ireki, ikusi hori orainik jendeak behar duela. Akaso igual teknologiari erramarko diogu behar dugula, ez? Ze gaur egun... Eski gauza... teknologiak eragin asko izan du, baina... Ahora está súper de moda que los pijos se vayan a dormir al monte solo, y eso es la... modu batez, atzera egiten ari nahi dugu bilatu, ez? Eta orain atera dugu vinilo formatuan, eta CD formatuan oraindik ez dugu atera, egia esan dirua ez dugulako, hori atera dugulako, baina, ostia, badira nik irakurri eta daukat, badirela ja 3 urte viniloa irabazi diola CD-ari salmentetan. Ze, pues bueno, jendea badaukagu mugikorra, entzuten dugu musika hortik, eta gero etxean musika jartzeko, ostia, CD-a ez da formato eroso bat musika ikusteko. Musika ikusteko viniloa erortzen duzu, eta musika entzuteko atera mugikorra eta jarri kanzion quieres oír. Eta jazta, orduan horri egin diogu apostua. Nola aterako zaigun, bueno, aurrera dijoa eta sartzen ari dira viniloak, eta 300 egin dugu, eta saltzea espero dugu, baina... Saldu, erosi viniloak, mesedez. Eta ez dago, niri ez zait okurritzen beste modu hobeagoa musika ateratzeko edo musika saltzeko. Hori egotzen baduzu, han geratzen da, baina ez dago zerbait fisikoa. Fisikoa bada, zerbait atera duzula, ez dakit. Plataformak ere ez dute diru askorik ematen, ez? Baina viniloak ez da. Ez, gainera nahiko merke saltzen dugu, fabrikazioa da kriston movida eta gainera pila bat intermediario daude, eta penintxulan ez dago kasi fabrikarik bat edo pare bat nik uste daudela, eta areagotu egiten da oraindik prezioa, eta Errepublika Txekan egin dugu, horrek daukan kostearekin, eta nahi duguna da saltzea. Orduan ez dugu ez da ere diru asko ere irabaziko horrekin. Baina zer dauka viniloak? Ze berezitasun errango zenuketela duela gaur egun, ez? Talde guztiak bueltatu dira vinilora, ez dakit zuen kasuan, edo zer moda bueltatu da, moda asuntu bat da, edo egiten da musika gustatzen zaion hori viniloa erostea ez zuela utzi eta hori bueltatu dela, edo zer... Badira talde askok goi mailan ez dutela utzi ateratzeaz, baina gure mailan eta badira urte asko ez direla atera. Pero, hostia, ez dago konparaziorik, zere CD da, CD compact disc digital, o no sé qué, hostia, si no es, badaukat digitalaren okerrena eta fisikoaren okerrena, ez dela, digitala osotara eta fisikoan super txikia dela. Jode, baina txikia izatea da positiboa asko. Bai, da positiboa. Horregatik egin zuten txikiagoa, tio. Oraindik txikiagoa da USB bat, quiero decir. Bai, eta horregatik egin zuten USB-a. Orduan geratu da parentesi batean CD-a. Gaur egun zerbait fisikoan ez da izateko ez. El vinilo. Sí, total. Yo creo que no. Osea, zuk erosten bali baduzu, horrelako gauza bat, pa mirar con catalejos, o te compras una cosa grande, la hostia. Ja, Hombre, ni uste dut viniloak erosten dutena, no, jode, ikustu dute diska gainera dira superpolita, gero entzuteko ere uste dut kalitatea... Ni hori uste dut gezurra dela, y encima si es una peor. Depende, yo que sé, eta gero, badituzu letra gargazkia dela... Hori da. Erosten duzula zerbait fisikoa izan. Niretzako da hori. Eta ateratzen dira unos artwork de flipar. Baina orain dago modan todo lo retro. O sea, grabar en analógico, el vinilo, la ropa de la gente también parece que son de hace no sé cuántos años. O sea, hori da moda orain. Sí, claro, que se van al monte los pijos, lo mismo. Se va para atrás. Erroketaz hitz egingo dugu orain, egia da hitz egin dugula lehenago zure justo pandemia erdian hartu zizuela. Pandemiak kenduta, errango zenukete ailegatu dela egon zela momentu bat, talde bezala errantzen dutela hastaki. Egon zen momenturen bat, erronkaren bat pasa behar izan duzuela,
edo behin pandemia... Una judía que les haya hecho yo alguna vez. Es que ronka continua, Osea, a ber, talde bat izatea dala hostia, osea, ditugu momentu hon asko, baina ere bai bizitzen dugu oso intentsuki eta, jode, azkenean batzuetan txorrada bat, baina egiten zaigu kriston arazoa, gestionatu behar dugu lauron artean... Bai gure artean, bai esternok irizan zaizkigun gauzak. Hori da, gero gara pertsona gazteak gure bizitzari aldatzen momentu oro, lanak, ikasketak, eta hori dena antolatzea beti da erronka bat, baina... Osea, igual Aitor joan zenean, Aitor joan zenean hori zen momentu txarra, bai, justo gaituen kontzertu batzuk aurretik, eta nola gestionatu, zeren berak utzizun lan kontuagatik, eta gero, bere lanak ezun, horregatik ikusten zuen, ez zuen, no daba piea, hostia, ¿qué hacemos con estos bolos? Los tenemos cerrados, orduan. Bai, igual hori izan zen momentu... Bai. Horko logan. Ez benekien zer egin. Era un poco... Gainera, kontzertu pare bat edo jo zituen urtzik, gauzko gitarra jolea, hori, pues... Eta gero, ez gara hontaz bizi eta ez genuen edozin pertsona sartu nahi, hau elkar bizitza bat da, eta urteak pasada gehiago ikusten dugu, osea, hau dela funtsa eta hau gaizki baldin badijoa, ni no hay musika, ni hay letras, ni nada. Eta zuen arteko harremana nola izan da urte hauetan? Ez da erreixa ez, talde batean beti ekilibrio bat izatea. Ez dakit hor ere erronkaren bat izan duzuen... Primer punto conocer al personal. Pero ni uste lehenengo momentutik izan dela harreman ona. Eman dugu ondo, baina... Bada elkarbizitza bat. Eta igual hitz egin gabe askotan jartzen dira bakoitzaren, eta zu ikuste duzu beste pertsona nola jokatzen duen eta bakoitzaren rolak. Eta igual uno es más cascarrabias y mal, pero ahí está el otro para ridiculizarlo al otro con su... Eta ikusteko, ez dakit ez. Bai egon direla gola berak, baina, bueno, eneko eta biok aurretatik laguna gara. Nik Josebarekin ikasi nuen, eta Omar gaztaroan ezagutu genuen denok. Orduan, bueno, harreman sendoak daude. Naiz eta gora berak izan, harreman sendoak. Baina gora bera horiek ere bai egiten dute. Hori da. Erronketaz, lehenagoko erronketaz hizketan ibili gara, eta oraingo erronkak, gaur egungo erronkak, eta aurrera begiratzen baldin badugu, ze asmo berri ditu taldeak? Talde bezala? Bai, noski. Orain jo. Asko? Puntu honetan diska aurkeztu eta... Bai. Mi pasa... Bai, igual pizkat Euskal Herritik atera pizka bat ez niko genuke esperientzia bezala, por viajar y no tener que poner mucho dinero del bolsillo. No, a ver, orain egon gara, pasaren urtean egon ginen nahiko geldi, eta orduan orain baditugu kontzertuak emateko handia, baditugu kontzertu asko hemendik aurrera. Orduan orain egongo gara hori, zuzenekoa hobetzen saiatzen, ze gustatzen zaigu zuzenekoan ere bai txukun egiten, eta disfrutatzen kontzertu horietaz, eta gero ikusiko dugu. Viniloak saldu. Kontzertuaz hitz egin duzu, ibilbidean kontzertu bat aukeratzeko eskatzen badizuet? Kontzertu bat? Kontzertu bat. Nik uste dauka, derioen taldea, zuek, pertsonarekin bizitako. Zuek jotako bat... Kubeko Tafaian. Bai, gainera zegoen, no jodas, bigarrena. Vale. Gainera zegoen ventiladore bat, eta dabas un pasiko para atrás y gozar. Pues mira, ni hori... Ni beti ez dut hori. Ni igual San Ferminak, tío. Lehenengoa? Jo nuen lehenengo, bai, porque... Ez dakit ni beti buruan izan nitueno, pues joder, San Ferminak direla, no, jai handiak eta, pues, bertan jotzea, ez dakit ikusten nuen pixkat, eta gainera kriston arre izan genuen, eta ni izan zen gozara. Bai. Astelenago, asteazkena, era? Bai, eta gainera jo genuen ere, uste horretan izan zen Atortxu. Edo ez? Sí, claro. Atortxu guai, eta Atortxu niri beti izan, osea, jaialdi bat, pasada bat, eta ditu zigutenean ere jotzeko, hostia, Atortxu, no seke. Pues jo genuen, eta super gustora oso ongi dena sobrau, pero ni gelditzen ez,
Xanfer, ez dakit, dut hor, bai, Ni agian txantreakoa, izan zelako nire 3. edo 4. kontzertua eta batean eszenatogira eta kriston harrera ikustea, badaukat hor markatua. ez que daude pila bat, osea... Ez que gero ere bai badaude kontzertuak direla, nola taldearentzat garrantzitsuak, orduan ere bai gordetzen duzu oroitzapen hori de jode egotea kartel horretan edo eta gero ez dakit pertsonalki justora jo duzun kontzertu bat edo ez dakit. Bai, badira, hori atera ginenean, badira hor 15-20 kontzertu batzuk superpotenteak, oso guapo. Etxerrikoa lehenengo aldia joan un Etxerriko gaztetxean hori... Lehenengoak kanpora atera ginenean eta kanpoan gure abestiak Hori zen pasada bat. Nire hor, ez dakit igual bat konkretua, baina sentsazio hori hasieran kanpora ateratzea herri bat ez nuela ezagutzen eta jendeak abestea, jode hori... Ze, errango zenukete duela, bai Nafarroak eta bai Euskal Herriak horren bertzeko musika panorama zabala eta handia izatea. Zergatik. Herri berak daukan identitateagatik. Osea, ez da bakarrik kultura arloan, edo ez da bakarrik kultura arloan, musika arloan, baizik eta kultura estanda ikaragarria da. Eta nortasun eta identitateagatik da. Bai, nik uste ez da, klaro, porfisa. Jendea juergazalea delako ere bai, apurtxo bat. Nire kasuan ez, baina hasi nahi zela taldeak bilatzen eta bilatzen, aurkitu naiz panorama zabal batekin. Egia da, igual akaso, euskaraz igual zailago egiten ari zaidala, baina aurkitu naiz eta errandut, wow, zer du Nafarroak, ez? Iruñan badaude talde pilo bat, gainera oso ezberdinak estiloetan eta beti egon da mugimendua, bai. Eta orain, ez diruaz baizik, eta errango zenukete taldeak aurrera jarraitzeko laguntzarik dagoela. Enago ekonomikoaz hizketan ari, baizik eta sare bat kontzertuak emateko azkenean, bai, CD-ak ongi dago izatea eta saltzea mertxana ongi dago, baina talde batek ez baditu kontzertuak ematen, ez? Azkenean nik uste talde gehienek ensaiatzen dute eta hor daude kontzertuak ematea gustatzen zaielakoz. Ez? Errango zenukete badagoela edo falta dela sare bat edo leku bat edo nonbait kontzertuak emateko? Sarea gu gara, ez? Bai, eta kontzertuak emateko Euskal Herrian ez dago arazorik. Ez daude leku pila. Gaztetxe zirkuito bat, taberna, flipas. Baina ez da laguntza bat, da zerbait hemen sarea da. Laguntzen digu, baina ez da ezer que nos lo han regalado, ni que se lo han regalado a nadie. Gaztetxeak lantzen ditu herrietako jendeak, txotnak ere bai, eta espazio horiek egoteak taldeei asko laguntzen digu. Baina... Ez dago ofizialki edo instituzioetatik datorren laguntza bat, baina, bueno, egia esan ez den berdina izango, ez? Osea, bai askot herri mailan, igual bazoaz Oñati eta Oñatiko gaztelekoa dago que flipas, bera, ez emate biztanle ditu Oñatik, ez? Eta hori estrapolatzen bali baduzu a una cosa más grande, igual ya estamos un poco perdiendo, no? Herritan bai laguntza, baina, osea, ez da behar ez da ere askotan instituzioaren laguntzarik, ez gu gara gure sare propioa, gu lotzitu gure kontzertuak hori gaztetxe zirkuitoan lagunak ditugulako, edo ibiliak garelako. Eta... Gero ere bai gaur egun sare sozialekin eta hori erreza da kontaktu bat izatea, gero festival batetik edo... Bai, baina hori ere mugu batutatik beste gauza bat, ez? Bai, baina esan nahi dut hori, jotzeko eskaparatea... Bai, oso no falta. Zemezu emango zenieken 15-16 urteko gazte batzuk elkartu nahi dutela talde bat sortzeko? Entzun dezatela musika pila bat, ikusi dezatela pila bat videoclip, que copien todo lo que les gusta. Horrela, eta jazta, eta aurrera.
Bai, jotzeko. Si elkartzen direnean jotzera, eske hori da politena, sobre todo azten zarenean, egiten duzu, Bertsioak, bai hori da, eta jodezakezu gitarra oso ongi edo oso gaizki, baina bateria batekin elkartzean, hori da. Motivazioa, bai. Bueno, Lakote, eskerrik asko elkarrezketanengatik eta ea holtza gainean ikusteko aukera dizueten. Bai, Gracias. Pasatu gara, taldatu beharko zirenak, luze dira urte finko lekuan, tazalian hasitako ikasketa luzean, lezizki fruiturik eman gaurkoan. Tazen batetan ikusi dut nire burua egoera arrotzetan, sinestezinak diruditen bazterretan. Askotan nire errua izan da, baina bizitzea ez da erraza. Nire okerrak beti du itxura ona. Eta altura txarren eskutik, ibili naiz tristeki, eta ezagutzen hauena kongi badaki. Baina nire izan naiz direla zargia iuntasunean, bidea irekiz gau erditzu hotzean. Da bide bazterrean ahaztutako lagunak, atzean utzitako bizimodu ilunak. Ez ezinaren pareta margotuko dut nire etorkizuna, zoriari egin ez erronka. Ez duen nahi horrela izatea baina, horrela izan zen eta azkenean, momentuan nire zainak. Izoztu zituen oiukatu nahian, eta zin mugitu ez bainak. Itzi gabe gelditu naiz berriro, beti bezala, ez diak ikasten. Errealitate askotan, amets bat baino latza horan. Baina zut asimilatzen, sufritzen dut orainik zaurirekien minak. Nire olorak berak ez dariko dituetak, gaur egingo diot datorrenari. Gaur egingo diot datorrenari.